Beti bezala, gure esku dago herri ekimen baden momentutik herria astindu nahi izaten du eta gaurkoan ikasturteari ere hasiera emateko, nola ez, herritarrak gonbidatu ditugu elkartaratze honetara. Helburua argi dago, musika entzuten da eta pankartak ere oso ondo adierazten du, ez, Kataluniarekin bat egin nahi dugu. Kataluniako mugimendua, Kataluniaren momentu hau nik uste historikoa dela eta guk historiko den horretan bat egiten dugu Kataluniar herriarekin. Astelenean Katalunian egun handia dela eta egun handi horretan eta aurten eta gaur egun ikusirik ze mugimendu dabiltzan inguru hartan seguru nago arrakastatxua ere izango dela eta arrakasta horri eutsirik ere guk ere deialdia luzatzen dizuegu herritar guztioi datorren larun batean Bilbora azaldu eta Bilbon ere manifestazio erraldoi batekin Kataluniari gure babesa eskaini diezaiogun. Gogoratu horretarako badugula hemen ere Tolosaldean deialdia egina, bai autobusetan izena emateko, jendeak badu Tolosan zehazki adibidez, hiru tabernetan izena emateko aukera, bestela ere badabil hor internet helbide bat bertan ere izena eman daitekena, hemendik jendeari deialdia luzatzen diogu eta parte hartu dezala. Autobusez ezin duenak kotxez joan deia, baina denok ea Bilbon elkartzen garen eta egun hori ere guretzat ere historikoa izaten den.